Etxepare hau idati telebista. Txantra auzotik gure ikastetxeko azken albistea. Eta gureke gure sintonean gozatzera. Egunon ikusentzuleok. Itziar espeziala naiz eta gaurko berriak kontatuko dizkizuet. Az gaitezen bada. Duela aste bat edo Sahara osoa elurpean geratu zen. Ikaragarrizko elurtea suertatu zen eta harrizko basamortua elurrezkoa bihurtu da. Halaxe da, orain Sahariako basamortuan -37 gradutara ailegatu dira eta ama biztanleak oso egoera latzetan bizitzen ari dira. Baina hemendik ezin dugu jakin zenolako egoeratan... Zenbat aldiz esan beharko dizuet hotza hori harrapatzeko. Duela 2 hilabete ailegatu zen eta oraindik ez duzue harrapatu. Etorri hona, geldi gaur, etorri! Jarraitu dezagun. Orain gure bergemaile berezkarekin, Sarai Balerorekin konektatuko dugu. Zer modu zaude, Sarai Balero? Ez oso ongi. Ikaragarrizko hotzea egiten du eta ikusten den kolore bakarra txuria da. Hemengo biztanlea janari gabe gelditu dira elurtea dela eta animaliak, txoriak, landareak, gauza bizidun guztiak desagertu egin dira. Eta hemengo biztanlea kotxez eta pozez hiltzen ari dira. Ondo da! Gelditu ben! Hemen dugu basamortuko gizon bat, gizon bere bat. Kontatu izaguzu kulukulu, nola sentitzen zara, hau gertatu dela eta? Izuzki bat bezala sentitzen naiz. Kulukulu, esan behar duzu gauza gehiago. Benetan! Onaino etorri naiz, munduko beste puntaraino. Zuk bakarrik hori esateko. Zuk ni, ordu erdi bat edo gehiago, zirikatzen egon zara. Nik zu entrevistatzeko. Eta bakarrik hori esaten duzu? Ondo da. Hemen hotzasko egiten du. Eta landare eta animali guztiak izozten ari dira eta desagertzen ari dira. Aiba! Ez esan! Egien da hori! Nik esan dudan errepikatzen ari zara! Eskerrik asko Sarai Balero zerbait ezateagatik. Jakin ezago zergatik gertatu den elurte hori Afrikan. Antxoni gure eguraldiko emakumeak azalduko digu. Kasitxeanetan da, azkalti ezen bat eguraldiarekin. Zergatik elurra, zergatik Afrikan, oso erraza. Azken urte hauetan, Antartida urtu egiten ari da. Hori dela eta ozeanzatiak, Ozeano Atlantikoaren zehar, zabaldu dira, Afrikara ailegatu arte. Afrikako Sahara basamortua imanantzera kokatzen duen. Plaka batean kokatuta dago. Horregatik, Afrika osoa lurpean geratu da. Eskerrik asko Antxoni, oso gauza bitxi eta harrigarria benetan. Beno, honeina iritsi dira gaur kale berriak. Agur ikusentzuleak hurrengo aste arte. Aiba, kaixo, eske otsoaren gandik ies egiten ari nintzen. Eta uste dut ipuinez okertu naizela. Eo! Anaiak, non egin duzu herrizko etxea? Eo! Aiba, otsoa! Atzo, Bernatetxe Pare ikastetxean, ikasle batzuei broma bat egiten ari zitzaien. Guzti hau, anortado ikasleak egindako grabaketari esker dakigu. Biktimak Maili zeneko neskatak kriston susto eraman zuen. Orain, irate honeka anortadorekin dago. Kaixo Inigo, hemen daukagu honek, dena grabatu zenuen ezta? Bai, hala da, ikaragarria izan zen. Dena oso ongi prestatuta zegoen, ona hemen grabatutakoa.
Bueno, hau izan da dena gaurkoz. Seinale itzultzen dizugu Inigo, laster arte. Agur, laster arte. Beno, hurrengo astelehen arte. Orain minutu batzuk teledenda iragarketarako. Agur. Nazkaltuta zaude zure etxea egunero garbitzeaz, denbora asko kentzen dizu, horren irtenbidea daukagu. Hona hemen munduko produkturik hoberena, Robo 3000, etxeko gauz guztiak egiten dizkizu. Produktu erosi nahi baldin baduzue telefonontara deitu. 908 01 02 09, edo gure blogean sar zaitezkete. Hona hemen produktuaren idoi batzuk. Aurrera, buelta bat eman, hasi garbitzen. Oso zikina zaude. Garbitu lurran, ni ez. Ni ez garbitzeko, lurra garbitzeko eta etxea. Baina tontatu tal zaude, apurtu tal zaude, ala zer. Etortzeko ona, etorri ona. Eratuta dago! Txerria lagundu, mesedez! Estrufen Marfudok Legozkin irabazi zuen. Irabazteagatik 4 milioi euroko saria eman zioten, baina finalean Estrufenen jarraitzaile batek eszenatokira salto egin eta ondorengo bideoan ikusiko duzuena gertatu zen. Salto egiterakoan lurrean zeuden kableak zapaldu zituen, eta ikaragarrizko deskarga elektrikoa jaso zuen. Hango langileek Madrilgo ospital batera eraman zuten, eta oraintxe bertan oso egoera larrian aurkitzen da. Medikuen arabera 4 hilabete gutxienez egon beharko du zainketa intentsiboetan. Ondoren irudi batzuk ikus ditzakezue. Hazer nolako itzur. I love you, Estrufen! Oh, Xeminia! Batzinfolak izeneko neskata batek aurpegian ebakuntza bat egin zuen. Lehen oso itzuzia zela iruditzen zitzailako. Lehen horrelakoa zen. Orain horrelakoa da. 10.000 euro gastatu ditu aldaketa hori egiteko. Ez du zenarrik, eta geratu zaion aurpegiarekin ez dut uste izango duen. Egun on gure ikusentzule. Larunbat politonetan pozgarri telesailaren lehenengo kapitula estreinatuko dugu. Estreinaldia aprobetxatuz telesailaren protagonista nagusiak aurkeztuko dizkizue. Aurrera Makin eta Maider, txalabero bat beraientzat. Egunon, keixo guztioi. Makin eta Maider Euskal Herrikoak dira, eta telesail honetara etorri dira gurekin gauan bat pasatzeko. Ez balen badakizu zertaz digoan programa hau, nik kontatuko dizugu. Programa honetan esketx barregarriak agertuko dira, eta denbora gehiago galdu gabe nire aurkezleak aurkeztuko dizkizu. Hemen dituze Antzan eta Maider. Txalobero bat beraientzat. Lehenengo kapitulu. Makin eta Maider txantreako plazan daude, eta bat-batean iragarki batean hauze jartzen zuen. Begira kartel horretan, pilota, buska! Aiba Maider, horre zer da. Egin berda pilota baino euskeraz. Guazen ba, frontoira! Seguro irabaziko dugula, ez gaitezen. Aiba Maider, gaur oso polita zaude. Eskerrik asko, eta zu betien gatorra. Eta zu, perfektue. Oto risku bat. Euskara lakakatue. Horle gileu, Iplaustez berroberia. Barkatu. Argipalue. Etorri epailak orain botak izango dituguetan. Antzane, azaitez. Ez eta asko gustatu, beraz 0 puntu.
Maialen, niri zai bat ere gustatu, beraz, 0 puntu. Ikusten duzu ikusentzulea, osotara 0 puntu dira. Baina ongi egon da! 5 minutu eta baltatuko gara, ez zaitez mugitu zauden lekutik. Orain minutu batzuk eskainiko dizkiogu teledendari. Espero dugu ez aspertzea. Bestela zuen iradokizunak www.bitbteledenda.esen utzi eta horrela jakingo dugu teledenda gustoko duzuen ala ez. Etxean geratu nahi duzu eskolako egun batean, edan ezazu unazarlena edaria. Oso gozoa da eta berehala lotan geratuko zara. Egunon nahi, egunon, arratsaldeon. Horrela, zure gurasoek ezin izango dute zu esnatu, eta ezingo zara ikastolara joan, egun osoan. Probatu, ez zara damutuko. Nekatuta alzaude Arteseko motzilen piztuaz? Bai, Hemen da bezu mini Artesa. Ez du zerpezatzen eta kiroletako landitan aurki dezakezu. Eros ezazu, ez zara damutuko. Benatetxe pare, hau idati, telebista. Txantra auzotik, gure ikastetxeko, azken albistea. Eta izkureke, gure sintonean gozatzera.